Nafarroako ipar-mendebaldean kokatzen da Mendialdea izeneko inguruan eta Gipuzkoarekin muga egiten du. Jaiak abuztuaren 15ean Ama Birjinaren egunean ospatzen dira. Herri honen gune megalitikoak 5000 urte baino gehiago ditu. Zehetasun guzti hauekin segurazki dakizuela goizuetara hurbildu garela gaurko emanaldian. Leku entzutetsua, tradizioz beteta eta aberatsa ondareari dagokionez. Hortaz, emaiogun hasiera gure ibilaldiari. Bueno, mi José, semus. Arratsaldea, no? Kiongi. Hemen txegao de goizuetan, pizkate zuren ondari buruz gehiago jakiteko asmoarekin, irrikiz, eta bueno, lehenik eta behin jakin nahiko genuke goizuetaren aldetik, izenaren aldetik nondik datorren. Bueno, badirudi, nien ez oso aditua, baina badirudi goizubia izenatik datorrela. Hau da, goiko zubia, men bazterren ikusten duen zubia hau izango da, berez izen hortikan etorritakoa. Garai baten arano eta goizuta dena guain, dena herri bat ometzen, ez da egin noiz zatitu zen, eta zatitu zen gara ian behitzat, galditu zen goizubitikan goizutara. Aha. Zer nolako ez dakit evoluzioa eukidu, bueno, ez dakit mendeetan pasata eta gero, baina evoluzioa ona, ez? Dirudi herriak bai, badaukela bueno, sarma eta hilura. Bai, herriak sarma eta hilura eta baita ere garai honak ere bai, garai honak ere bai. Ez zin da aztu, mina batzuk izan ziala hemen, eta azaltzen dira dokumentutan, 3000 biztale bitarte goizuta iritsi zala. Orduan urte honak ere bai. Gero zesanik ez, egurra. Eurrekin, horko txundarrak eta burnia eta hor ba, aberastasuna handia eta movimentu asko izan dutako herria. Bai. Aha, eta gaur arte ailegatu dena, ala ez, dakit ekonomiaren aldetik. Bueno, hor bastante jetxi da, Jetxi da. Bai, asko, asko. Minak itxiztian bere garaien, hor jetxi izan, eta gero basoa. Hemen iturri nagusina basoa izan da, beti. Ez? Eta basoa berare, azkeneko urteetan krisik asko ukitu du, zesanik ez, eta goizut ere bai. Hortaz, hain da, bastante asko jetzi da. Biztalek ere pilak jetzia, Abai, Ba, 25 bat urtean, ja erdira jetzi da. Erdira, Bai. Osa, 3000-etik, 1000 eta... 3000 ez ez, 3000 zen, oan dela, 100 urte. 100 urte. Baina, oan oit, azkeneko 25 urteetan, 1000, 300, eta 48 momentu ontak gaudu, 780. Osa, que bada, bai, bada. Bai, jetzi era, potentea, potentea. Eta badakazu zerbait buruan, sustatzeko pizkat gazten etorrera edo... A ber, hemengo zaitasuna, aldeka bat ikan, industrikan ez do. Orduan, lanera joan bardun guztia, kanpora joan bardu. Zesanik ez, kondizionante izugarria dela errepidea. Errepidea doa, dena. Pizkat korapilatxua, eh? Guk oitxua gaude, baina eunera joan torri mardunak hori, bai, horre baldintzatzen do. Baita ere, bueno, faktore asko dira, ez? Bentsat, importantena lanik ez dagoela hemen, eta kalera, kanpora egin martutela. Eta bikoteak askotan, eta mestizak hemen ere duda, horren, kanpoko jendea, kin ezkondutakoa, pues, azkenen biek bat, eta umek jaiotzekoan, pues, erabakitzen dute kanpora egotea, ez? Horrek, hemen zer egin? Hore, gauza asko, bila nik uste, herri asko ideala gauza asko inaien, denak ekarri nahien jendea, eta hor da kompetentzia, izkisto kompetentzia, zera, kristo kompetentzia. Eta festeen aldetik zer, segurazki alde horretatik jende guztia torriko dela, ez? Hor bai, hor bai. Beno, aste burutan ere bai, eh? Aste burutan bai. Goizutarra, goitxura daka, aste burutan etortzea berrira, eh? Otxura hori, lotura hori beti mantentzen du. Beti zenidekin egoteko... Zenidekin giroare oso polita, eh? Polita, alaitxoa, bai. Berez, zerbait esan nahi du, 8 taberna horren biztale gutxikin mantentzeko... Osa, que edazale peto-petoak zeate. Ez eragiten du baino, 8 taberna izateko... Badago movimendua. Horren, aste burutan jende asko otortzen da, aste burutan. Eta herritan, herritarrak, kanpo bizianak, otxur hori badute. Gero, festatan zesanik ez. Urtean zehar, egiten dira, hiru behintzat, hiru aktibidade ekintza potentek, zesanik ez, herriko festa nausiak, agostun, amagosten, egiten dira, amagarkin jeneunekoak, gero, inauteritan, bere eguna eta txarma duna, bere zai dantzakin, eta hori bertako otxura dena. Eta gero, azkeneko 7 urte edo feria berreskuratu nahien, azaron azkeneko larun batan, eta horrek hartzen nahi da izugarrizko arrakasta. Ba, pensa, egun hortan, egun bakarra da, inguru itenak betetzen dira azindakin eta postokin, eta
780 biztaleko herri baten bazkaltzera joaten gera 500 lagun. 500 lagun. Osea, que badira ere, badira. Parte hartzeko hortan jende goizutara berez du, izugarrizko gogoa eta ilusioa parte hartzeko edozein ekintzan. Hortan, beti dago, bai, beti prest. Logua. Bai, bai. Beti, bueno, festen aldeti, badago uste, feria bat edo ospatzen ez dutela, eta 2004-tik ere suspertu dela edo indartu dela bai. Edo... Ber... Hori da, azaren horietan azkeneko larun batan egiten den feria. Eta 2004-tik hasi eta gora di joan. Eta kriston arrakasta eukiduna. Izugarria. Naiz azindanak eta ekartzen duten baseretan aldetik, eta naiz aparte pues, barazkik eta puestokin. Eta zesanik ez gero, pues, parranda ta, eta gaineko guztik ez. Baina oso egun polita, bai. Beraz, hemen etortzen dien bizitariek animatuko zendituzke berriz bueltatzeko, ikusteko, hemen gondarea, disfrutatzeko. Berez ingurua oso polita da, dudik ez da. Hemen buelta guztiri behitu guztik ez da, basoa, berdea, mendia, bai, polita da ez. Nik ez, kondizionantea izalaike kanpoko jendentzat asko errepidea. Etortzen dienak beti gehiatzen dira, bai herri politia eta dotore dakazutela. Baina, klaro, zaitasuna aldiz, dode. Bai, claro. Zaitasuna hori nik uste errepideek asko atzea botzen dula. Baina, ala eta guzti zeren merezi du. Baina, zoek buru gorrak zeate pizkate... Ala eta guzti zeren merezi du. Bai, ez? Zaitasunak horiek pizkate galdentzeko bai, eta bai, indartzeko lado, ozakit, positiboena, ez? Bai, dudik, gabe. Horren, hombre, ekintza egiten dira urtean zehar, aterpetxe bat ereki berria da, oitenak zel burukin. Pues azkenen burua da, erakartzeko jendea, eta egun pasatorri, egun dotore eta politia pasa, eta gustora galdi diela, ez? Eta horrekin, pues, jende, mugimenduan karri. Oso, no. Ez du, asko eskatzen, no, asko da, asko txo da gaur egun, eh? Bai, bai, dudik, bai, dudik. Bueno, Gipuzkutik etortzen da gehien bat, eta Gipuzku do... Hemen dikertu, bai, bai, bai. Hernani, Donosti... Zuge dozin, kanpo tarra etortzen bada, eta playan eskinetik esaten maizuko izutera, 40 minutura dago. 40 minutu ez da, ez da zer, ez da zer. Gero, akaso karreteak zain dugu, nio? Baina, beno, dena den, merezi du, ez herri politio da, barru bat mendita hartzen dena, eta bai, kontu hartzeko. Vale, ba. Bueno, mila Jose, mila esker dena gati, kondu izan, eta... Zuek ere torri, eh? Zuek ere torri, eh? Bai, bai, seguro, seguro, zaiatuko gea. Agur, agur. Epa, kaixo. Zemuz. Ongieta zuek. Ondo, hementxe gaude goizueta, pixkat gora eta bera, zuen ondarea ezagutzen. Abai. Eta uste da zerbait nabarmentzen baldin badamen goizuetan bere arkitektura zibila eta erlijiosoa dela, ez? Bai, arkitektura, nik uste, arkitektura ez da izugarria, sumea da, bino originala da, eta garaien garai, zitzu liteke hola, evoluzioa, edo, bueno, batzu zera nabarren batzuk, eta nahi baldin bazute erakustea. Bai, bai, bai. Gustatuko litzai guke, bueno, kontatu digutenen arabera pizkate zute batzuen ondorioz, ikusi dezakegu pizkat nola pasazen, ez dakit, arkitektura, egurrez eginiko arkitektura batetik arrisko batera. Hori da. Bai, 1545 izan zen zute bat, orduan itxek zian denak egurrazko. Orduan zute bat hasi zen eta errezia itxe gehintxornak. Bai. Eta gero izan duzen hori berrikuntza, eta hor duen, garai hartan, 1500-1600 inguru hartan, egintako itxek, originalak, hemen txe dauzkio. Hemen daude batzuk egin zituzten egitura eurrazkok, hola estilo zenuke alemana, edo estilo hola... Europearra. Europearra, hola eurra eta txuria eta beltxa kombinatzen den hori. Eta beste batzuk, garaiko itxek, ja erabat egintzian arrizkok, seguruski. Zun beldurra azorrela, eta itxe hasieran eurrazkok zianak, beren joera izan du da, pixkan-pixkan harri gehiago eta egur gutxio. Bino, guk zanduna mengo izutan, kusi genezake garaiko, eta nola joan dian, ben joera nola izan du den,
Eta horrela. Horregatik, bueno, zuk esaten duzu bezala, leku apropos batean gaude, pizkat ikusteko hemen begi biztan ditugulako aurrez aurre ba horitako eraikin batzuk, bai. Ez? Esan bezala, hau da Granada, hau da Urrutine hemen beste aldean. Hoiek egitura eurrazkok, daude oso garai harta izan duten urrezko garaia do Amerika konkista edo egin zen, eta hemen nola lan egiten zen oletan, eta lan asko zen, eta hemen egiten zen burni guztia, batez ere hiltzek, eta dena eraman egiten zen, eta seguruzki izan duten ekonomiko aldetik. Sustapena. Bai, bai. Eta orduan, hobena, ala du itxura, zertik hemen etxe hobenak nik uste ordukok diala. Eta gainera, ez dia, etxe egin bakarra, pues, ben adornukin, ben moldurakin, ben lanakin, harria eta egurra. Ala. Hemen ikusten da nola dagoen, eta goizutako bereztasuna da egurra hori lan hori, egin dago grabak eta hori, hor gotiko dibujokin, leioak eta gero horko abe horiek denak nola dauden adornatuk, garaiko zuruzki osatzen da euskaldun estilo edo hola adornu edo bai, zer horiek dena geometriko dian. Eta hemen txu holako oso landuk daude bi egiten Urrutine, esan duena Granada, eta gero hor berriz daukegu beste adibide bat, harrizkoa. Hora ditxe zarra, harrizkoa da, baina horrek batzu detaile asko, klipeo dela, Jesusen irudia do, bueno, anagrama do, eta lehiok denak gotikok, nahiz harrizkoak izan, baina dena harrizko etxea, hor txe daukiu. Osa, eta hori pizkatik ustean evoluzioa nola pasatzen da, aurretik harrira. Bai, hori da, horiek diak garaikok. Nio pizkan... pasatzen ari dira, bai, birmoldatzen dira harrira. Harrira, harrira. Eta garai hart, eta gero moldatu dian aldiro beti eurra galdu da batez ere bazterparetak eurrazkok ziranak. Hor badu bat, etxe hori berritua da, minio zegoen bezalaxe berritua, bazterpareta eurrazkok ziranak gehinak erorintzian. Eurra mugimendu handia dugu, ero horitzen da isa xamar, eta bazterparetak ero egintzian berrik izan duzian dena garrizkok. Eta hori da izan du da. Oso, ondo, hori da pizkate arkitektura zibilaren aldetik eta arkitektura erlijosioaren aldetik zer esan dezakegu. Bai, garai hartan bertan, egintzen 1600-en ja aurretu zian 1500, bai, zute horren ondo hori zola, elizare berritu zen, kostezen 150 urte edo horrela pokatzea, Jo da gotiko, hori azkeneko gotiko, jo, da eliza oso altua, oso berezia da, eta bueno, ba, detaile politekin da gotiko aldetikan, eta bueno, retabloa berriz da, rokoko, barrokoa, oso dotorea, batez ere elizonen nabarmentzen da batez ere alturangatik. Bai, ederra da. Beraz, esan dezakegu, bueno, zuen ondare arkitekturaren aldetik oso ugaria eta anitza dela, ez? Ba, berezitasun asko dituela. Berezitasun hori, gero, esan duena hori zen amasek, gero amazazpigarren medio 1600-ko etxe berezik batzu, beste batzuk, bat apezan etxe ditzen duena, Martitxonea edo edo hemen leheno kuartela izan dutako etxe hori, amazazpi garrengo mendeko, zeruzki hor ikuskotxu, dira etxe hundi batzuk, Ola Jaunen bizitzak izan duk, detaile askoekin. Gero, 18 garrengo, batzu beste etxe, hola, oik dira denak harrizkok, udaletxea, nabarmentzen da, eta paren dagoen perone, etxe berezik, hola, di arkitektura zibila, edo, bueno, batez ere bat mediku eta botikarion eta etxea izateko, eta bestea udaletxe izateko. Eta ja, hortik aurrera ja ez da, bueno, egin dia etxek, minio, bueno, hola, nabarik diana ez dago hainbesterik. Bueno, ba, Jose Javier, mi eskere dena batik, ikusi dugu ez bakarrik bizita bat, baizik eta bi edo hiru behar ditugula pizkate zuen ondaria zagutzeko, eh? Ongi bilo, zute herria. Osa, que hemen lana. Bueno, ba, ondo segita, beste bat arte. Agur, agur. Thank you.
Goizuetako monumentuak forma eta kolore desberdinetakoak dira, ez soilik orain arte ikusi ditugunak. Hemendik gertu gune megalitiko batekin topo egingo dugu, frogatu antzinako gizatalde batzuek bertan bizitzen egon zirela. Bueno, Pili, zemuz? Eixo, ondo, hombre, mentxe gode primeran Goizuetaren pizkat ondarea ezagutzen eta hobeto ezagutzeko, ba, gune megalitikora jo dugu, hemen duela 5.000 urte, oker ez banabil, ba, basaudelako gizataldeak, ba, edo gizataldeen hauen aztarnak dauzkagu gaur egun, ez? Bai, bai, ondela 5.000 urtekoa, ba, triku horri hau da. Eta, bueno, brontze garaiekoa edo da berez. Eta gero goian daude ma hiru baratzak eta haiek dela 3.000 urteko edo dia. Nola banatzen duzu pizkat ibilaldia? Etortzen dian bisitariak, ustez ibilbide bat baino gehiago baduzuela, ez? Bai, daude bi ibilbide. Hau da Alkasualdeakoa eta bestea da Aitasemegikoa. Dauzkite 8-9 kilometro inguru bakotsak. Eta bueno, daude, ba hontan daude 35 bueno, monumentu desberdinak. Bai, desberdinak edo eta besten daude 33tikan paseak edo bueno, 33 gutxinez beintzat, bai. Monumentu horien artean, bueno, aipatu duzun bezala trikuarria dezue, baita bai, tumuloak. Tumulu batzuk ere badaude, bai. Eta hori gehien bat mairu baratzak dira. Hori da. Diametro desberdineko bitika 19 bitarteko dira, bai. Zer esan dezakegu honi buruz edo zer azpimarratu dezakegu ustez, arbasoak edo bueno, ore lurperatzen zituztela. Bai, hala egiten zituzten eta bueno, adieraztitzen dutena horiek da berez garai hartan jende asko bizitu zela inguru horietan. Bai. Nola ikusten duzu pizkate Goizuetaren ondarean horrelako gune megalitiko bat edukitzeak? Edo? Bueno, guretzako beti hemen ikusi izan dutxu, baina bueno, azken urte horietan ba, nik uste gehiago konturatu gala bere balorea edo esan nahi dutena diguruz. Ez dakit, bueno, aurrerantzean, etorkizunari begira, uste eta hau mantenduko dezutela, azken urteotan indartu dela ere. Bai, azken urte horietan Xabier Tabernak entzun lan bateri esker, indartu da garbitu eta berak lan asko indago dena mantentzeko eta azaltzeko. Eta bueno, asmoa da, ba guk ere ba linea horreri seituz bizkot eusteko, ez? Jak eta orain beste urte aguantatu duten, ba utzi goiari. Ba beste orain beste. Bai. Aipatu duzun bezala, bueno, astu zaigu pizkat hitz egitea meategi buruz, burdin meategi buruz, ez? Hemen zeudelako eta beraiek erabiltzen zituztelako bai izatzeko, bai erasoen kontra babesteko. Babesteko ta bai, pentsatzen da garai hartan ja hasi izango ziala iako harriko meategik edo bueno, ez daude oso urrut hemen dikan eta hemen ingurune badaude meategi batzuk edo izan duzian baita ere eta pentsatzen da garai haietako lantzen hasitziala erabiltzen zutela burdina baita ere. Eta bueno, ez bakarrik harriak edo bueno, trikuarria, mairu baratzak, tumuloak, benetan ere ikuspegi dotoreak eta koloretsuak dituzu hemen bertan, bai, ez? Bai, bai, hoi ez aparte paisaia bera ere, bai, egun pasa bat iteko eta bueno, goiz bat pasatzeko leku lasai bat eta atsegina. Adibidez, ez dakit, aste burutan plan bezala erabiltzen da ona etortzea batzutan, ez dakit udaberritan, udaran... Bai, bai, udazkenen, tare, bai, jende asko ibiltzen da, bai, tare, inguru horietan, aran hori bertan galditzen da, orduan, bueno, batetik bestera aitzakia bada, baten goiza pasa eta beste bazkaldu eta bai, aitzaki hori erabiltzen da, eta bideen, ba, bueno, hemendikan iragoz. Argi eta argi dago Goizuetarrak oso mendizaleak zaretela, ez? Bai, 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 beste ikan ez dauki guai, esan, mendia, derreka, eta orduan, bueno, guretzako, uste, azkenen barrenen eramaten dela, ez, eta... Eta kabotik etortzen denien asko ere, bai, bai, lasaitasuna mila etortzen denak, eta, bueno, biskot, mendizalea denantzako oso, oso leku atsegina da, bai. Gustora eramaten dute. Bai, ala da ditu. Ala da, ez? Bueno, bai. Pili, mila esker eman dizkiguzun informazio guztien gatik, eta bueno, beste bat arte eta ondo segi. Bale, berdin, vale, ba, agur. Aio. Thank you.
Arkitektura zibila, erlijiosoa, historia zabala eta anitza gune megalitiko itzela, horrela segi eta segi gaitezke goizuetari buruz hitz egiten. Nekagarria izateko, badakizue zuen eskuetan dagoela ona gerturatzea eta ziurtatzea horrela den. Benetan kasu egin, ez arete damutuko eta beste bat arte ondo izan, aio!